Petroleoa baino lehen energia iturri garrantzitsuenetako bat munduan balen gantza izan zen. Koipea. Eta euskaldunak ziren negozio horretan onenak. Europako portu nagusietatik ere onaino etortzen ziren hemengo teknologia erabiltzeko, eta azken batean haiek ere eraginkortasun handiago bat lortzeko. Baina, noski, balen arrantza, bazen metodo nahiko perfektua, mendekotasuna hazi egiten zelako, kanpoko iturriekiko mendekotasuna handia zen, eta oso praktika krudela zen. Beraz, etzen bat ere perfektua, etzen jasangarria ere. Hau da, gaur egungo eredua bezalakoxea zen. Eredu honetan, dakizuenez erregai fosilak erabiltzen ditugu, baina noski, Euskadi bezalako eskualde txiki bat gai izan baldin bazen modu egokian, irtenbide egokiak eskaintzeko, zer da gaur egun mundua behar duena? Zer egin behar du munduak? Azkar deskarbonizatu modu eraginkor batean. Eta hor mugikortasuna bada osagai erabakigarria. Beraz, galdera da. Gai izango ote da Euskal Herria berriro ere munduari behar duena eskaintzeko? Galdera hori aztertzeko, 4 arlo nagusi arditzakegu kontuan: digitalizazioa, intermodalitatea, hiri integrazioa eta ingurumenaren gaineko inpaktua murriztea. Digitalizazioari dagokionez, Euskadin hainbat enpresak dihardute ibilgailu autonomoen garapenean. Horrez gain, ere 50 kilometrotik gora adimendunak dira gaur egun, eta hor probak egiten ari gara. Hainbat startup ari dira ere adimen artifizialarekin lanean, ikuskapenak egiten dituzte, errepideetako segurtasuna bermatzeko, eta adibidez Donostian dagoeneko esperimentuak egiten ari dira horrelako teknologiekin, baita Gasteizen ere. Horre guztiak intermodalitatea albidetzen du. Intermodalitatean kombinatu egiten dira, eraginkortasun energetiko handiko autobusak, trenak, tranbiak, hemen fabrikatzen direnak eta munduko hiri nagusietara esportatzen direnak. Eta hori gutxi balitz, kontzeptu horrekin ere egan egiten hasiak gara aireko taxiaren diseinuarekin. Baina dena ez da teknologia. Badaude ere hainbat alderdi sozial kontuan hartu behar direnak. Adibidez, genero ikuspegia txertatu behar da, gaueko autobus lineetan, bestean beste. Eta intermodalitatea ez da soilik hainbat garraio bide uztartzea, harago doa. Hiriaren ikuspegia txertatu egin behar dugu eta bere osotasunean ikusi behar dugu. Barneratuz ere adibidez portuak, landa eremuak, kanpo gera ez daitezen. Eta hortxe, Euskadiko eskualdearen kontzeptua oso baliagarria izan daiteke. Halaber, honek esan nahi du zeharkakotasunez lan egin behar dugula. Hau da, ingurumenarekin lotutako alderdi guztiak kontuan hartu behar ditugula. Kontuan hartu sektore publikoa, sektore pribatua, lankidetza bultzatuz, eta kontuan izanik lankidetza horrek zentro oso aurreratuak sorditzakela. Horren adibide da, mobil adibidez. Edo baita ere, gerta daiteke, adibidez, lankidetza horren bidez, elkarrekin lanean aritzea, energia kontsuma murriztea xede duten hainbat eragile. Eta horrela, bai mugikortasuna eta bai energiei iturri garbiak uztartuz, aurrera pausoak eman ahal izango dugu. Automobilgintza ere hor sartzen da, eta aurrera pausoak eman ditzakegu industria osoaren deskarbonizaziorako oroar. Hori guztia, noski lotuta dago Euskal Herriko industriarekin. Deskarbonizazioa beraz, tresna oso garrantzitsua izan daiteke Euskadiren etorkizunari begira. Beraz, badugu zer egin, badugu aukera irtenbide bat aurkitzeko eta munduari
emateko, baina behar bada pentsatu beharko dugu Euskal Arrantzaleaiek egiten zutela egin behar zutena bizirauteko bizi ziren garaian, eta hemen gure burua eta gure mugak gainditzeko gogo hori baldin badugu eta hobetzeko gogo hori baldin badugu, agian gure buruari galdetu beharko diogu honako hau, benetan egiten ari algara gure esku dagoen guztia gure etorkizunean gizateriak izango dituen erronkei aurre egiteko, beroketa globala hor daukagu eta beste hainbat erronkare ikusiko dugu denborak esango digu.